Gaurkoan, zatiki algebraikoak aztertzen hasiko gara. Zatiki algebraikoa bi polinomioren arteko zatidura da. Esaterako, 3 isa ber 3 ken 12 isa, zati isa ber 3 gehi lau isa karratu gehi lau isa. Ez alduzue uste adierazpen horrek nahiko itxura zatarra duela, edo gutxienez korapilatsua? Horregatik, zatiki hori ahal dugun neurrian sinplifikatzen saiatuko gara. Lehenik, polinomioak faktorizatuko ditugu. Horretarako ikasitako bi tresna erabiliko ditugu. Biderkagai komuna aterako dugu, lehenengo, eta ondoren identitate nabarmenak identifikatuko ditugu. Goazen gure adibidearekin. Zenbakitzailearen biderkagai komuna 3 isa da. Beraz, parentesin artean, isa karratu ken lau geldituko zaigu. Izendatzailean aldiz, biderkagai komuna isa dugu. Isa bider, orain parentesin artean, isa karratu gehi lau isa gehi lau. Identitate nabarmenak, zenbakitzailean hirugarren identitate nabarmena dugu, hau da, batuketa eta kenketaren arteko biderketa, eta izendatzailean lehenengo identitate nabarmena aurkitzen dugu, hau da, batuketaren berbidura. Goazen formaldatzera. 3 isa bider isa gehi bi bider isa ken bi. Eta izendatzailean isa bider isa gehi bi karratura. Ondoren, sinplifikatzea da gelditzen zaiguna. Horretarako guztiz faktorizatuko ditut bi adierazpenak, hau da, zenbakitzailea eta izendatzailea. 3 bider isa gehi bi bider isa ken bi, eta izendatzailea horrela idatzi dezaket. Isa bider, hau berreketa denez, biderketa moduan idatz daiteke. Kontutan izan, parentesi barrukoa, parentesi hauek faktoreak direla. Hau da, guk simplifika ditzakegun elementua direla, baina blokeka doazela, bai? Pakete batean isa balitz bezala, bai? Pakete osoa simplifikatu behar da. Beraz, izendatzailean, zenbakitzailean dugun isa hau, isa honezkin simplifikatu daiteke, isa zati isa bat. Hemengo bloke hau isa gehi bi eta isa gehi bi ere simplifikatu daitezke. Eta ez dago besterik. Beraz, zatiki algebraikoa horrela geldituko litzaiguke. 3 bider isa ken bi, zati isa gehi bi, parentesiak kendu dezaket, ez daukagu zerrez bere aldamenean. Orain, zuen kontura honako zatiki algebraiko hau simplifikatzea.